Esaera zar batekin hasiko naiz gaur, 7 amuarrai hartu nahi eta denak irristatu. Gure gaurko gonbidatuak 11 gauza egiten ditu aldi berian eta denak primeran. Adi lagunak, gonbidatu paregabea duterreta. Kaixo lagunak eta ongi etorri, Ainhoa, zer moduz? Oso ondo. Dena ongi? Bai, oso ondo, eskerik asko. Batzuk ez diak kapazak bi gauza bate egiteko, eta zu 2, 3, 4 eta 5 egite dituzu, ezta? Aldianak. Aldianak, mekatzi zaman, nola lortezu hori? Denborakin, aspergarritasun askorekin, eta denai ematen. Eta denai ematen. Bueno, antzesten ibiltzezea, abesten ibiltzezea, gaurreko sinatzen ibiliko zea. Ja, enaiz oso ona, baina bueno, erakutsiko jazu. Ze asko aritzen, oze? Bai, a ber, aritu aritzen naiz, baina bueno, hoi talentua ere bada, ez? Osea, eta nik ezakat berez talenturik ez da arrautz bat puskatzeko ere. Baina ingo deuz Ez dizut sinisten, ez dakazu talentu gutxi. Soberan. Bueno, ibiltzezea, antzeslan egiten, abesten, ez dakit, nola ustartzitu zuen edanak bai, ez da? Erresa izan bihar, ez da? Ez da izan, eta aurten adibidez oso zaila egin zait, azkenean aktore bezala lan asko izan dut aurten, eta eskerrik asko jainkoari. Eta abesten azkenean egiten dut, ja bakarrik nagonean etxian, eta zerbait egin edetenean nire bai diruarekin eta bizitziko goguekin. Orduan lanian ez nagonean, beti musika egitet. Ona, eta etorri zea honea gainea Medusa izena du, ez da? Diska berriak, ez da? Bai. Zer topatuko dugu bertan? Bueno, egin dut korto bat, albumaren kontzeptuaren inguruan, uztartzen pixka bat bi munduak, eta gero bertan dira 11 abesti, R&B estilokoak, euskeraz, beste bi gazteleraz, eta bueno, nik nahi nuna zan, nik entzuten duten musika euskeraz egin, disfrutatu eta bestei eman, eta bueno, kritika sozial bat egin, eta horrera. Ondo, eskerrik asko, gutan goxatzeko ere bai, eta hoi gutxi balitze, bai, Laizter, kaleratuko da, goentxe grabatzen ibilitzen zerbait, ez da? Bueno, urrengo urtean, espero, azkar izateaz, ja ikusteko kriston gogoa dauzkagu, baina bai, oraintxe bertan desagertutaren grabaketa bukatu ditugu, aurreko astean, ostegunean bertan, eta kriston resak emozionalekin gaude, egia esan. Eta bai, urrengo urtean aterako da, ezakik gozo ondo noiz, aterako da Netflixen, baina primeranen ere, imaginatzet lehenago aterako dala, baina ikusiko dugu. Bikain, bai, irrikitan nengo geha, horren zai, bitarten ingo deuna da, ikusiko zue kopatxo ehar bat prestatu, marrubikin, krema fin batekin, eta aldi berian, zure lan guztik ezautu. Dantzata ingo deure bai, antzeslan emot ingo deure? Ingo deuz, zen nahi bazu. Adi lagunak, ez moitu hortikan. Bueno, lagunak, eta Ainhoa, garatuko izuet, krema gozoari nau nola prestatuko deun, marrubi ondu batzukin, bale? Bale, ze goxua. Ikusiko zuze kopa goxua ingo deun. Ingo deuna da hemen, bizkotxua prestatu. Arrautzak alde batetikan, gorringuak bestetikan, bat azugrekin arrotuko deu, zuringuak, gorringuak estillakin, eta hemen dakau vainilla esentzi pixkat, arrotuko ditugu bilak, eta geho, bilak elkartuko ditugu, irina botatzen, bale? Hoi jarriko dugu plantxatxo batian, eta laben 5 minutuan indaukiko dugu. Hoi izango bizkotxo bat, gero moskortu ingo deuna. Nola moskortuko dugu? Hemen dakau, azukria eta ura, jarriko dugu lapikuan, urtutzen da nian, ingo diuna da gero hemen dakaun brandilla bota, eta, bueno, rona, uste rona dala, brandilla, rona, bakoitzak etxien dakasuna bota. Bai, gabonak eta ondoren bakazu dugu, Bai, botatzen dugu eta irekin txiki bat ematen dugu, eta vaporetan alkola juten dira, eta bakarrikan xaporia gatze zaigu, bale? Moskortu ingo dugu, baina guzia moskortuko, bale? Geho, baita ere hemen prestatuko dugu, esan dizutena da krema harina, da krema pastelera bat, ingo deuna, eta gero, esne gaina arrotuko dugu, biak nazten ditugu eta egiten duna da krema harin bat, bale? Orduan, krema pastelera egiteko, gorringokin bakarrik ingo deula, ingo ditugu gorringok bertatik atea, irina eta azukrekin naztu, eta beste alde baten, esnia infusionatuko dugu vainillakin. Gio, esnia infusionatuta da honian, beste nazketara botako dugu pixkat, dena berriro lapikura, eta loditu ingo dugu, hola, zea batzuk ingo genitun bezala, bexamela bat ingo genitun bezala, baino gozua. Eta hoi gero, ostutzean ian, nata arrotuko dugu, elkartuko ditugu, eta kremarina preste eukiko du. Eta natatxoa bingo dut da, ozgaioan utzi. Zeratikan? Toma, ja.
Zeratik, ez badegu gailuen usten, hau da esnegaina. Esnegaina behotzen bada, koipiak behotu itedia. Eta gero, aztegea, bueltaka, eta ez zaigu arrotzen. Eta orduan, ondo arrotzeko, hotza egon behar du, bale? Bale. Bueno, eta, esan duen bezala, botako izkigu ondutako marrubi batzuk, ingoitugu marrubila garbitu, zukua ateako dugu laranjena, eta bertan onduko ditugu. Orduan dio, xamurrago geldituko dira, gero, kopatxo bat hartuko dugu, hemen dazkaula, ingo deuna da, aritotan moztu bizkotxitua, eta ingo dugu adibidez, igual kremarin pixkat, marrubi batzu, bizkotxo pixkat, mozkortu, eta berriro beste geruza berdin batin, eta bukaera, menta ostua jarri, eta listo, eta listo, erraz. Zemuz moldatzea gozo gintzaiten. Jo, izango da nire lehenengo postrea. Benetan? Eta asko ikaste baet, guztiei egingo diet postre hori. Dituzu etxen segulain ez da txokolate txurroak inda ez da laberik etxan. Me katxila ma. Zartakian postre bat egitea zaitaten omen da. Bai, baina badaude, errezetatxo batu zartaian itekoak, Gero emango xizu bate bat. Eman. Iteko, gozotzeko zuen txiare bai. Bueno, hemen ingo deuna da martxan jarri. Eta hemen behar deuna da marrubi horiek ontzen jarri. Eta marrubi horiek ontzen jartzeko, bi gauza behar dituzu. Lehendabiziko bi laranja hori zuku batea, gero zukua berta botatzezu, nik marrubi hauek uretatik pasako ditut, eta gero behar dezuna da. Txortenak endu, taka, eta lau zatitanin, eta zukura bota. Bale, zani frutarekin egon. Zu, fruta, bale? Bueno, egingo iten dena pixkat uretatik pasa, bale? Beti fruto guztia garritu inberdialak ondo. Hasiko nahi zatetik, eta ekin lanai, bai, ekin. Erditik amoztu, eta zuku batea. Bueno, taldi berian mingaina eman berdioge bai, Bale? Bale. Bueno. Asizu. Aski zauna zehazu, bueno, telebistan. Zue bai. Askok Ainhoa bezala baino, Eli bezala ezaut. Nere txian, nere umetxok Eli bezala ezautzei zuen, ez da? Bai, jo, eta hori aspaldi egin nula, baina egia da pertsona hori astezina da, astezina. Ba, astezina da, eta gainea hori da, gure seme alabak azkenian 8.0, 7.0, danak ikusteitu, ez tezu uste bakarrikan azkenengo guazen ikusten dela. Ja, tio, ez dakit zeden boraldin dauden. Ez dakit, osea, ja, amabost, amasei, amazazpen, ezortzi. Ez dakit, nigre mordo bat, eta ez dakit, zeratik anetxian egun baten bada, urrengoan bestia da, urrengoan aurrengoa da. Baina ikusten dezu orduan. Bai, tokatzeta ikustia, nidakat kaiita dinamita, adaskala 7 urte, eta hor da, dantza gora eta horre, eta guztu egitzeka. Zer ondo. Bueno, konta iguzu, horri zantzinen aski ezauna intzinean, baina guain zaude eskuartean beste hainbat antzeslanekin, telesaiekin, gelditu gabe, ez da? Bai, tio, ez da izaten erreixa, aktore munduan sartzea, eta, mantentzea hor, ez da izan erreixa ere, baina kriston zorte haukidet, izugarriak, ze bai, egin dut Lakesa Dezinaren urrengo denboraldia, orain dagona Amazon Primen, Kerer ere egin dut, Kerer Alauda Ruidazuaren serie beria, parte txiki bat, eta gero orain desagertuta grabatzeaz bukatu dugu, aurreko urtean, eta orduan oso eskertuta, tio, egia da oso lanpetuta egon naizela, eta eske benetan oso eskertuta, no? Ezin dut gehiago esan. Ba, hola da onbitartian, horrei heldu inbiarza jokia, esan askotan esateko da honian gehiagiotea, eta gero batzutan batez, orduan, hobeto gehiagikin ibiltzia, ez da? Bate gabe baino. Gero ia da gaizki pasatzea, osea, intentsitate askoko lanak direnean, eta derrepente ja gelditzen zeanean txak hor geldi, botatzezu asko faltan intentsidatea, rodaje baten intentsidatea. Bueno, zu badakizu zer da nire rodaje bat. Bai, ez dakit zorionez oso txarren, baina ala izatea. Bueno, eta desagertuta, ze telesai mota da, ze topatuko dugu, zein txuza ikusiko ditu, zein tu ibiliko esate bertan? Ba, tio, gaude, Jon Olivares, Itziarratientza, ni ane errot, oza, jende pila bat, Gorka Otxoa ere bai gurekin dago, elenko bezala, eta da, 7 lagun, mendira juten dira, eta horietako bat galdu egiten da. Eta hori bera da, desagertzen dena. Eta thriller bat da, eta bueno, denak okiko genuke, arrazoi oso on bat, tipo hori akatzeko. Eta orduan, bada, intentsua da orduan, ez da, historia. Bai, eta euskeraz eta gazteleraz egin dugu. Dena bi aldiz, osea, toma bakoitza, hau, gero, oraingo hau, imaginatu gazteleraz, dena hasieratik. Benetan? Dena hasieratik. Osea, ez dago doblatuta hotza baizik, eta hain, bai euskeraz eta bai gazteleraz. A tope, bilinguismo a tope egin dugu, bai. Inglesez guandik ez? Ezakit, ikusiko dugu igual horren gortean. Ez ideia ikeman, ez da, Ikasi barko dugu, zeuze. Me katxila maz, bai, izan da eta zenbat denbora kostatu zaizue hori dena grabatzia? 3 hilabete. Bai, eta gero juten zian, gero berandago bukatuko zala, eta gero berandago, ze gauzak ondo egin nahi zian. Bai. Eske, claro, eta errespetu handiakin bai euskerari, bai gaztelerari ere. Sabes, azkenean bi gauzak egin nahi genitun oso ondo,
aktore askoentzako lehenengo aldia gazteleaz lanean, beste askorentzako euskeraz lehenengo aldiz lanean. Eta zein zea telesaian, zein da zure papela? Nire itzen naiz Maria. Bai? Obotako dugu. Bai, hau botako dugu. Nire izena Maria da, eta, bueno, naiz nahiko txonia, nahiko impertinentea, kuadrillaren ama, osea, nahiko liderra naiz. Bai. Hasiko naiz. Hori ere bai, beste laranjare bai. Ostras, bai, gero hori. que me motivau. Eta orduan hor zera, etzea gaztetxuenetakoa, o bai? O, zazpiko kuadrilla hortan zaude sartuta, ezta? Zazpiko kuadrilla hortan nago sartuta, bai. Gero itziarratien, Jon Olivares eta hauek denak dira gurasoak, poliziak, eta holaxe. Ikusi barko ez du, no? Zeik zango da, beldurrezkoa, barreitekoa, daneti topatuko deu, zer da? Thriller, osea, misterioa, pentsatu... Gu nahi dauzu pentsatzea lehenengo pertsona bat izan dala, gero bestea izan dala, eta horrela. Intriga askor. Gila, nik endu indizut hau. Nekatzi la martori. Lasei. Bueno, ondo. Bueno, eta en la que se avecina, horre bai, eundoko lanak inda, ezta? Zemuzko izan zan hori? A ber, oen dela 3 urte hasi nintzen lanean han Madrilen honekin, eta hasi eran oso beldurtutan egon, ez? Komediari izugarrizko respetua diot, ze errexagoa da pertsona bati negarraraztea, barre ateratzea baino. Kilimak ez aldazkazu, kilimako, baika, parreiteko. Pues, es que errexe izango zen, telebistatik atea eta hola egin da, lana egin da. Hor sekulako merituak azu ez, da? Guain neharrin, gero barrein, gero bestiain. Bai, Eta gaskotan igual neharra etortzen zaizundian, bai, igual errezago da, baina gero arpegi horire, buelta mati arpegi horri ez da errezago. Bai, ez da? Negar pila bat egin de serio honetan, tío. Negar pila bat desaparecido, desagertutan. Kristo negar pila bat, eta bueno, pues makillajekoak beti pues partxeekin, desintxatzeko arpegi guztia, ze, claro, osea... Zun benetako negarra iten dezu, adibes, zer pentsatzen jartzezea negarrina desunean? Ze oso penagarria? Ze penagarria... Tristia, oso eta tristia. Eta situazioa, sinisten dut situazioa. Osea, sartzen nahi situazioan guzti, eta ateratzen zait atera behar danak. Gidoia ondo baldin badago, ba ketxuta, eso. Baina egia da gero, etxera juten nahi zenean, oraindik gauza asko mugitzen zaizkidala. Ikasi behar dut, hori lanean intentsitate hori eraman, eta negar, eta gauza intentsuak bizitu, eta etxera jun lana hor utzita. Hori oraindik zaila egiten zait. Ikasi behar. Hori lan guztitan, pasatzea, eta askotan, guri hori amak asko esaten zuen, laneako, eta etxeako, eta launeako, ez da, askotan, bai, amaten dugu alde batekoa batea, gero etxekoa lanea, bestia ezagizea, eta... Claro. Bai, ez da errexea izaten. Lagunentzako, pues, monotema bihurtzea, porque ez dakaz beste zer esateko. Bueno, launak, hementxe, soinu gehiagi esateatzeko, guain, egurra eman berdi jot, hau ondo arrotzeko, hau pixka gehiago arrotuko deure bai, gero elkartuko dugu bizkotxo iteko, baina jungo gea lehendabiziko reportaia ikustea, ados? Oso, ondo? Zehazki jungo gea ordiziraino, bertan Garino Kindegiko Juanjo dago gure zai, eta ikusiko zuen, errego pila erakotziko diguen nola iteuen, eundokoak ite dituela, eta guantxe sasoian gaudenez, guazen bertara ikastea. Kaixo Joseba, urte berri hon, Juanjo Gari naiz, eta nire okindegira, Garino Okindegira, gomiatzen zaituztet gaur. Errege opila nola egiten den ikustera. Gumiatzerun da lauan hasi zen okindegi bat gara, nila laugarren generazioa naiz, eta, bueno, naiz eta tokiz aldatu garen hainbat alditan, hemen txekartzen dugu gaur egun, Urtizeko plaza nagusiaren goikaldean, eta naiz eta okinak izan batez ere, goizugintzan ere sartu gara. Pixka-pixkanaka, jendek eskatzen dituen produktuak eskainiz eta aleginak eginez. Horietako batzu, panetoia, errege opilak, eta bestelako gozoak izango dira. Gure produktu estrella mantekaduak dira, hauek urte asko da mazkigu egiten, eta gure bezeroketan dira irrikatzen negua iristeko eta gaunak iristeko produktu dastatzeko. Naiz eta gaur gure errege opila nola egin erakutsiko dizuegun, nabarmentzeko eroai da gaur egun daukagun beste postre bat oso ezagunana eta geozta gehiago sartzen dena gure sozietatean, panetoi famatua. Gure kasuan, panetoia egiten dugu txokolatezko bagarek eta txokolatea naranjarekin. Eta ondoren, txokolatezko panetoi horri jartzen dizkigu hainbat apaindura eta hainbat txokolate diferente. Adibidez, karameloa, narantxa, pistatxo, oso famatuan ere baita, eta jendek asko eskatzen duena. Eta azkenen jendek eskatzen duen arabera, gugu batz pixkat
probatzen eta jendeari eskaintzen. Badakigu panetoia oso gustoko duela jendeak eta hortxe gaudela jotakea egin mota ezberdinetako panetoiak. Baina gaurkoan errege opila tokatzen da. Beraz, goazen obradorera. Bueno, hemen gaudeia gure ogitegian, gure lantegian eta goazen harira, goazen gure errege opila egitera. Lehenik eta behin, esan guk egiten dugun errege opilak izan daitezkela individualak, txikia izaten dira, banakakoak, eta handixoak ebaita, 6 pertsonen artean jateko moduko opil bat egiten dugu. Lehenik eta behin, 3 osagai ingo ditugu juntatu, diela irina, esnea eta legamia. Honekin, oina preparatuko dugu, masa madre antziko bat esan dezagun. Eta hau, urrengo egunera arte, utziko du hozkailuan bere volumena bikoiztu arte. Gure errege opilaren errezeta guk geuk asmatu dugu edo nik neuk asmatu dut, alde batetik eta bestetik errezeta hainbat irakurriz eta denen mezklatxo bat eginez nire gustoko errege opila egin arte. 24 ordu pasa ondoren gure hozkailuan aurkituko dugun masa bikoiztu egin du bere volumenean. Eta horri gehituko digu berriro irina, arrautzak, gatza, azukrea, limoi eta naranja azala, ron pixkat, eztia eta azahar ura. Nire investigazio prozesu horretan, nondik noratzeta horren errege opila ere ikusi nuen. Eta ez dauka zer ikusirik kristautasunarekin ez da errege magoerekin ere. Bere historia erromatarren garaitik dator. Gozo hau, Saturnales edo esklauen jaiarekin lotzen da. Esklauak landaerumuko lan gogoren amaiera ospatzeko egiten zen. Eta gozo barrenean baba aurkitzen zuen esklaua libre geratzen zen. 19. mendetik aurrera ordea, baba eta muñeko txiki bat jartzen zuten zeramikazkoa. Eta baba tokatzen zaion pertsona horri, errege opila ordaintzea tokatzen zaio. Behin masa guztia hau daukagunen iaia prest, azkeneko momentuan gurina gehituko diogu, azkeneko birak eman eta dena ondo integratu arte. Eta ikusten dugunean paretatik soltatzen ari dela masa, esan nahi du eginda dagoela. Orduan, atera eta egingo dugu pusketatan zatitu eta forma emango diogu. Gure kulturan da gure sozietatean errege opila jatea errege egunean oso famatua eta oso ohikoa da. Horren ondorioz gure okinegian opila asko egiten ditugu urtero. Forma eman ostean utziko dugu bere volumena bikoizten berriro ere toki bero eta haizerik gabeko batean. Ondoren atera, arrautzaztatu eta ondoren labera. Ez da erraza errege opilari buelta bat ematea bere osagaiak oso ohikoa diela eta oso tradizionala direlako. Baina bete ere saiatzen garinokindegian puntu berezi hori aurkitzen eta aurten ere saiatuko gara zuei eskaintzen beste produktu hauen berezitasun batzuk. Labe ostean, atera eta dekoratu ingogu bakoitzan nahi duen erara. Eta segun eta ze roskoi errege opil egin dugun, egingo dugu dekorazio bat edo beste bat. Eta horrekin bukatutzat emango genuke gure errege opilaren errezeta. Bueno, Joseba, hemen amaitu dugu gure errege opilak egiten, eta badakizue, Ordiziko garinokindegian etxoiten zaituztegu. Agur! Hora Euskal Herriko gozogile guztiak! Ona, sasoi hontan gainea topera zabiltzate eta hemendikan indarrazko denontzako, haino eta netzako ere bai, baino gora Juanjo eta ire familia artista dutzak zeate eta zenbat urtean jarraitze zu hor, eta ea beste hainbestian jarraitzen dezuen. Bueno, gu gurean jarraitu behar dugu, hementxe, arrotu deu, baldakizu hau noiz da honin da. Buru gainean jarrita eroitzestanean. Habilia, jauki berda, Susto hartu dut, Nitu daukiete bai, Bueno, hau, listo. Guainin bihar deuna da, elkartu, bizkotxo egiteko honei iman diogu aize mordo bat, eta bizkotxo bateako esponjositua. Guain, hau nazteko garaian, azten bagea, denan azten azkar, aizo iken dute jo, eta gero bizkotxo ez da hain esponjositua. Orduan, mantxo, naztuko dugu, hau, lehen da bizi, behitu da, zuritu zaizkula gorrengo bertara bota, eta gero irina, mantxo botako dugu. Baita jarrikoet jarabia martxan, moskortxeko gure bizkotxitua gero. Eta hor zujungo zea, bentu, ja, zizea, marrobi txukuntzen, eta berta botako ditugu gontzen jartzeko, bale? Bueno, eta aldi berian mingainai jarraitu behar dugu ematen, Bale, mango jo. Bale, ondo, laba nahi eta mingainai, dana batea. Bueno, hemen jarabe bat iteko oso erresa da, Azukre botatzen deu, ura botatzen deu, eta esan dakua, horrek, irekin bat emite unian, dena urtuta gongoa, botatzen dugu alkola, utzi minutu pare bat, eta kanpo batea ostutzeko. Gio gotza bota behar diauta. Bueno, konta iguzu, Medusa.
Amaika kantu esan dezu. Bai, Amaika hamaika nahi kantu. esan, amaika ez asko, ez da? Bai, azkenean asko izan dira, Vale. Ez que 4 urte egon naiz album hori prestatzen. Bai, 4 urten zehar. Azkenean aktore lanak ere banatu denboran dena, eta azkenean 4 urte tardatu eta egiten. Baina gero ere nahi nulako zerbait ona atera. Enun edo zer gauza atera nahi, Ja. bakizu. Presei gabe. Fundamentuakin, da zu Fundamentuakin ondo presei gabe. sentitzia, ez da? Bai, zen ibadakit arriskatzen nahi nintzala albumarekin, eta duen sonoridadearekin, eta esaten, nau ez bali manun ondo egiten, arro sentitu nahi lan ontaz. Eta orduan, album hau egia da, nik uste aktore lanangatik ere, ez dula inbeste igual bisibilitatea euki, beste gauza batzuk hartu dutelako garrantzia. Ba, eta ez duelako une oro horrekin bakarrikan, baizik eta gauza askokin Hori zabiltza. da, orduan eskertze izut galdetzia bere albumaren inguruan. Zenetzak oso pertsonala izan da, Medusaren kontzeptu erabilidet, obviamente, badakigu denak ze gertatu zitzaion Medusari, eta bueno, nik kontatu nahi nun, neri ere, emakume bezala, gertatu izan zaizkidala eraso sexistak, eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait gaur egun onartzea, eta batez ere, nahi nuna esan, da ez dela bakarrik emakumei gertatzen zaien gauza bat, ez? Ikusi nahiko generalizatua dela, egia da emakumei gehiago gertatzen zaigula, baina gero ez da gizon gehiago ere ezagutzen ditut jasan dutenak, ez horrelako zerbait. Ba, eta emateunez ja hobea guaz, asko aurreatu deu, emateunez, baina hor jarraitzen du, asko jarraitzen du, eta asko betu behar deu. Bai, inbar deu. Orduan, klaro, egin un kortoa, eta gero musikaldetik, jo, nik obviamente, nahi dut jendeak entzutean, nahi bazute ikusi, hortxe dago Spotifyen. Bideoklipa indezu? Bai. Egin dut pelikula txiki bat albumaren inguruan. Hori da egin dutena. Eta gero album barruan nago ni Medusa bezala hitz egiten, lehenengo pertsonan, antzesten, eta hori guztia. Ona. Bueno, eta esan dezu, zenbat urte ia bizitza guztien indituzun kantuk eta moldatzen juntzeanak, hau izan da kaleratu dituzun aurrenengo albuna? Hau da nire bigarren albuma. Bale. Egin nun Eskuminak 2019, Iker Laurobarekin laguntzaz, eta oraingoan Txik Juarezekin egin dut. Eta bi album oso desberdina dira. Eskuminak badauka kutxu jazz bat, eta egia da bere momentu nola publikoa guazenetik zetorren nabaritu nula generazio arazo bat. Nik nahi nun jazz egin eta erapenten posturteko umeak zetozen kontzertuetara. Eta hor da konturatu nintzanen, sanon, hau modernizatu behar dut pixka bat. Eta orduan bigarren albuma askoz modernoagoa da, eta uste dut identidadea handia daukala. Ni oso pozin hau egin deten lanarekin. Eta indituzun lan guztiakin, hainbeste histori, zaila izango zitaizun amaika horiek aukeratzia, ez da? Edo erraz indituzu aukeratu. A ber, bai, zaila izan da aukeratzea. Zaila izan da baita ere orden aukeratzea, nahiko importante izaten da. Baina, bueno, azkenan egin detena da, 4 urtetan egin ditudan abestu guztiak sartu. Eta jazta, buelta gehiagorik ez eman, aurrera egin eta kitxo. Eta esan dezun bezala, hemen da kapakatu jazu batea berutu. Bai. Aldaketa asko izan da horreko albunetik honea, esan dezun bezala, asko moldatu behar esan dezure bai? Bai, da gero asko exigitu dit bokalki ere bai, nahi genuen jolastu koro pila bat egitea, harmonia pila bat, eta Txik Juarez oso solistoa da, kriston superdotatua da musikan. Eta bai, oso ondo sentiarazten ninun artista ez dela, porque me empujaba a hacer las cosas, bakizu. Etzian esaten nahi zonda besten dezu, takitxo. Zan pixka bat, hobeto egin dezakezu, eta horrela egin daiteke, eta horrela, eta orduan, ni artista bezala asko hasi naiz tipo horrekin. Eta, bai, ni oso bigarren albumaz ere. Bakoitzak bere mundu desbereina dazka. Bikain. Baina, guain pentsatzen dut, sasoi honetan, ja, identifikatu sentituko zehala ja bigarrengoakin, ez da? Obviamente. Bueno, entzun beharko dezu, ez? Noski, nik zure programa ikusten duten bezala. Irrikitan nao. A ver, noizkala, ja atera da, o noiz aterako la betika, o noizkale datuko da? Atera da, eta ezin izan diot promoa hundirik egin, tiol, porque, karo, desagertutan neon lanean. Baina horregatik eskertzen detena momentu hau. Atera da, orain dela hilabete. Más o menos, atera da. Eta hori, plataformetan dago. Eta esan dezu 4 urte intentsuak izan diala, ez da? Bai, izan diala. Intentsuak ze, alde guztizatik, lanan atletikan, pertsonalkire, bai. Pertsonalki izugarri. Azkenean oso, ez aurrak, baina oso gaztez, artezate hor goazene, guandikan, azten aizeate, ez da? Eta hainbeste energia, eta hainbeste gauza, eta hainbeste, esan dezu, arrakazta, eta ez dia erresa izango eramaten, ez da? Bai, eta gero ja da, handien munduan oso azkar sartzen zehala, ez? Eta handien munduari errespetu bat ere euki behartzaio.
Ja, igual, haundia ite izue segituan, ez da? Momentu bat iti bestea, ikusten zuen balekoa zehala, tamen aurrea, eta... Adolescente batek zeiteu, haundia nahi du izan. Hace como que es más mayor de lo que es. Claro, eta zu jartzezea grabatzen ezakize, y estás con gente adulta, eta nahizuna da, haunditu, eta goindik etzaizu, pasa behar adolescentzia puntu hori, ez? Eta nik uste nik erreix, nezakit, egin nula ja emakumetze hori o presan egan, eta laburte hauek, bai izan dia zaila pertsonalki, egon naiz pertsona askokin, nik nire bestiak nire bizitzari buruz nire buruz. Zure bizipenak dira? Nire bizipenak dira, bai maitasunaren inguruan, bai dena, eta egon dira tirabira pila bat. Eta izan dira oso intentsuak baita ere, onartu behar izan nulako, ze gertatu zitzaidan, iraganean, medusaren kontzeptuarekin. Bueno, bai egon da pixka bat, aldarikapen bat, baina hasi una konfesion, niretzat album hori. Ni konfesatu nahi nuna. Ze gertatu zitzaidan iraganean. Askatu orduan pixka, lasai gehatu zea botatakoakin. Gehatu nahi super lasai. Bai, Gehatu nahi super agusto. Osa, super agusto, tio. Oso, kristongo goan ezkan esateko. Bai, hauko gertatu zaita, gainera, ingo izut super polita. Osea, ingo izut korto bat, abestuko eta ingo dut bestea, eta voy a convertir arte, en arte, mina egin didan zerbaitek, ez? Eta komposatzen dut eta musika egiten dut beti horregatik. Eta hori adibidez, bai, zu askatzeko, zure barruek ateatzeko, eta adibidez, gero entzutezean ian, alaitu itezea, triste jartezea, lasaitzen jarraitzen dezu, edo... Tio, disfrutatzen dut izugarri. Ja bota detenez, ja ez dut sentitzen berdina. Osea, ja, komposatzerako momentuan zerbait sentitzen nun, baina gero ja beste momentu batean harrapatzen dita besteak eta bestera batera entzuten dut. Eta egia da nire abestiak, nahiz eta kontzeptu hau izan, nire abestiak ez dira tristeak. Osea, nire abestiak ez da kontzeptuaren buruz hitzeiten. Nire abestiak dira oso modernoak, oso azkarrak, tienen mogollon de flow, nahi nion sartu flow, bakoitza dana, hola zea, hola tea zea. Zuri ze estilo gustatzen zaizu musikana? Bueno, nahi musika esan danetik entzuten dut pixkat, baina ez nahi zola estilo baten gelditzen. Egia esan, ez dakit, ikusteten azu esaten zura, flow pixkat ematen baita bestia, igual zait, alde bateko izatia, o besteko. Azkenien, barruak moitu arazten baizkizu, flow hori sentitzen bazu, guztau bite zait. Bado jendia ez da, ni rock and rollerua naiz, ni ez dakizeo, baina ni... Tio, esateitena, flowa sentitzen bazu, zure musika ez da nire estiloa, eta ni, ezakizu zein dan zure estiloa entzun arte, esploratu arte. Ni estilo zaldatu naiz, ezakizu, edo. Eta pentsatzen dugu aldatuko gehala guen dikan, ez da? Dudari gabe, ez da? Dudari gabe, espero dugu, bestela berdinen, ez gehatuko bizita guztin. Eta zu badakizu instrumentu hori jotzen edo? Txoaki bat esan behar nun, baina... Txirula. Txistua ez. Egia esan, instrumentua ez, ni labanakin moldatzen, labanakin alde batea, eta arrabolakin ebai, eta olakoakin. Egia esan, betu, musika asko gustatzen zait, beti gustatu zait, baina belarrik, bakizuz esatizin musikako irakasleek, Joseba, zuk belarrik... Bat alde baten da bestia beste nukin, bat bestian kontraskazu. Oie, esaten zin. Ai, ama, esaten zin, etxiakun zaite, jarri zaite dutxatzen, eta entzun zaite, mesedez. Nik ez ondo entzuten naiz, baina geho entzutezu. Zeoze grabatutakoa, eta ai, ama. Gero gintzizuten proba hori zala... Jakiteko ja ondo entzuten dezun. Ez dien. Hori zango arazua igual. Igual hori izango, egintzazu proba. Entzuten nahetena esatit, Natalik. Nahetena entzutetela. Hoi bai dala estilo musikal bat. Bueno, earki goaz, ez da? Gai. Ondo. Geoni hasi nahi zuen piano ikasten, Pianoekin ibiltzen. Zuka adibidez indiak egin gustatzen zizkizun instrumentuak. A ber, eski nik akordeoia ikasi nun, baina ez dut akordeoia jotzen. Zergatikan? Pues, hasi nintzen akordeoia jotzen, baina gero, nola, hasi nintzen komposatzen eta hola, ez nun akordeoia nirea sentitzen, txian errepresentatzen. Bai, zentzu hortan. Orduan hasi nintzen gitarra ikasten, baina nire kabuz, eta pianoa ere, bai. Eta hor txenabil. Jotak denbora guztian. Eta ze pentsatzen duzu? Guain orduan gitarrak gehiago goxatzen duzu? O ja piano nahizu ikasi? Ez da ikasi jartzen naiz eta... Me creo que estoy en una peli eta disfrutatzen dut izugarri jotzen. Bai. Horre balio du azkenean. Inungo erantzunei gabe. Hemen, krema pastelera prestatuko deu, hoi botaia, bertara. Hor utziko dugu ontzen.
guaine, hemendikan gutxira ja montatzen hasiko gea gure errezeta. Baina, komeni izateana da, hori pare bat orduan eukitzia hor. Eta egun batetik beste usten badeure bai ozgailuan, balekua. Xamurra geratuko ja, eta eharra geratuko ja. Hemen ni krema pastelera egiteko garaian, garrantzitsua dana da, hemen artoirina dakau. Artoirin txurilla. Eta artoirin hau, hemen grumito danak endu behar dizkiot. Zergatikan, grumito hauek, ez baizkiot ondo kentzen, behitu hemen segituan juten diala, gaina hola masa nahiko lodilla iten deu. Botatzen badeu zuzenean honea, kiston lia dateatzea. Danak grumito kateatzen dira, geho ja birrindu inbiar deu, iragatzi inbiar deu, eta ja ez da berdina. Eta orduan, hemen iten detena da, azukre, irina eta gorringok bota, kusi ja zen masa fina indeun, hemen ja grumitoik ez dago, eta behitu hau ja, irekiteko prest dago. Orduan, guain, ingoetena da, hartu, esne pixkat, honea bota, dena ez, baina ia dena, vale? Iten detena da, hemengo histori guztik harrapatu, etu nola da honepela. Eta zer da, kanela? Kanela, bai, kanela en rama. Bai, kanela ez vainilla, vainilla darra, ditzen da, bai. Illa sartu ja, zuzi, illa, nahi esan dezu, o ez? Ez. Kanela marroia izatea, marroia eta azterketa zala. Azterketa izango baza. Ni bai ezakitela aztertzan hori txagan. Ni genekin zer. Zer sekula ikusi? Ez que nik ez postre ikusi zu nola indeten gero harrapatu ituela barruko mamilla. Eta barruko mamilla dia puntito beltzoiek. Eta vainilla latuan zuk inoiz dituzun puntito beltzak gela topatzen? Bai, da vainilla asala, asilla. Asia, ditzen dela kaviar de vainilla. Eta hor, guain iten deuna da, hau bertara bota... Kaviar de vainilla. Kaviar, gaur gaudea, tope, Urte harki hasigea, Bueno, eta guain ingoetena da, hau, bueltaka, eta irekiten asteanian, botako eta ontzigarbi batea, eta utziko dugu ostutzen, eta gero bueltan, etorriko gea, eta hasiko gea gure postrea montatzen, bale? Esne gaina bai montatu behar deu, ozgailuan dakaula, eta bitarten bigarrengo reportea ikustea jungo gea, bale? Osondo. Bueno, eta noa jungo gea zehazki? Ba ikusiko zue, elikara jungo gea, nutrizio zentru batea, eskola batea, eta antxe esango izkigue, ba, ze arrisku dauden, ba, guretzako jartzen ditugun dieta milagrosa hoiekin. Eta, ba, bertan ikasiko deu, zer eta nola inbiardan. Eta aditu batena, jun behar dela, zehose behar deunian. Beitu hau nola loditu zaigun, Hau bateako deu, eta ostuten utziko deu, eta guantxe gatoz, gure postrea bukatzea. Kaixo, Jone Larrañaga naiz, dietista nutrizionista, eta gaur Elika eskolan gaude, Hondarribian, pixka bat gure proiektua azalduko dizuetela, eta gero gai konkretu batetaz hitz egingo dut, gaur zehazki, dieta murriztaiek gure osasunean izan ditzaketen ondorio kaltegarriez. Bueno, Elika eskola 2020 urtean, justu pandemia garaian, sortu zen proiektu bat izan zen, Eli Gallegok sortutakoa. Beak bere praktika klinikoan, nutrizionista bezala itesun lan hortan ikustezulako gabeziak zeudela, azkenean nutrizioa oso anbito zabala da, eta ezintzula beak bakarrik abarkatu eskaini nahizun zerbitzu guztia, Eta orduan, nutrizionista ezberdinak osatze zuten talde bat sortu nahi izan zuen, psikologon batekin ere kontatuta, pixkat ikuste dalako, nutrizio arloan dauden patologia asko edo arazo asko oso relazionatuta daudela arlo psikologikoakin, Eta orduan, 3 nutrizionista elkartu ginen, Eli Garazi eta ni, eta Lucia psikologa dela, zentro hau, Hondarribian dagoen zentro hau sortzeko, eta momentu honetan tratatze ditugu patologia digestiboak edo arazo digestiboak, elikadura jokabidean nahasmenduak edo nahasteak, psikonutrizioa, pixkat erlazionatze ditula arlo psikologikoa eta nutrizioa, eta psikologia. Eta gaur landu nahi deten gaia da pixkat, dieta murriztaileak edo elikadura oso zorrotz batera matiak, ze ondorio izan ditzaken, arlo psikologiko eta baita arlo fisikoan, eta nola kaltetu dezaken osasuna. Eta askotan, aurrera eramaten dian dieta mota hauek, elikagai nutritibo pila bat kentze dizkigute, batez ere zentratze dira, edo karbohidratuak murriztian, edo gantz mota ezberdinak murriztian, azkenean kaloria ingesta hori murriztu ahal izateko. Baina elikadura kaloria baino askoz gehiago da, nutrienteak dira, eta beharrezkoak dira gure osasuna bermatzeko. Lehendabizi kontutan hartu beharko dugu, dieta hipokaloriko nahiko zorrotz bat aurrera eramate dugu momentuan, hasieran pixu asko galtze dela,
Eta pentsatze dula denok, hau gantz molde bada, kilo bateko gantz moldea da, eta denok pentsatze dugu galtze duen pixu hori gantzetan izate dela, baina askotan ez da gantzetan izaten. Muskulu edo gihar eta ur eta elektrolito galera pila bat emate da. Eta ez konturatzen horrek epe luzera, osasunean ondorioak dazkala, ez? Eta gainera, gure helburua pixua jaistea danean edo gantzori jaistea danean, kontrako efektua lortzen nahi gehala epe luzera. Azkenean, muskulua edo giharra galtze den prozesu hortan, epe luzera, metabolismo hori galtzen nahi geha, ez? Orduan, epe luzera gizentzera eraman gaitzake. Beste aldetik, arazo digestiboak ere izan ditzakeula, elikadura aldaketa oso bortitzak emate dianean, gorputza ez da kapaz horrei buelta emateko eta sintomatologia bat sortu dezake, bai? Gero oso ohikoa izatean, jojo efektua, ez? Azkenean pentsatu behar deu, batian dieta oso murriztaile bat eramate baldin badeu, gure gorputza biziraupenerako diseinatuta daola, eta detektatze badu edo identifikatze baldin badu, batian asko murrizte dela energia ingesta hori, azkenean hor sortuko deuna da, jojo efektu bat ematia, ez galako kapaz hori epe luzean mantentzeko, ez fizikoki, ez psikologikoki. Bueno, dieta mota hauen gainea, priorizatze dituzte, ez? Hemen ikus dezakeun bezala, elikagai desnatatuak, bai? Azkenean gantz natural bat eta guztiz beharrezko eta nutritiboa izan daitekena, bai asetasuna eta nutrizio aldetik murrizte deu, edo adibidez gazta normal bat, ondu bat izan beharrean, priorizatze dituzte kesito estiloko gaztak, ez? Eta hauek ez dizkigute nutriente eta asetasun berdinak aportatzen, ez? Edo oso ohikoak izan dian barrita sustitutiboak, eta aldiz, ikuste dezakeun bezala, fruitu lehorrak izan daitezkela energetikoak, asegarriak, eta oso nutritiboak, ez? Alde batea utziko lituzke. Eta gero emakumezkotan askotan ikusi izan deun amenorrea hipotalamiko funtzionala, bai? Honek esan nahi duna da, azkenean energia ingesta asko murrizte baldin badigu gure gorputzai, berriz ere biziraupena priorizatze dula, eta hilerokoa desagerrarazi dezakela, bai? Zergatik, azkenean gorputzak esate dulako, ni oainen hau prest, ugalketarako, ez? Eta priorizatze ditulako prozesu vitalak. Bueno, eta ondorio psikologikoen artean, adibidez, ideia obsesiboak, ez? Dieta estiloko hau hastean pertsona bat, normalian denbora guztian janarian pentsatzen nahi da, eta gainea gehiago, debekatu edo murriztu zaizkion elikagai guzti horietan, ez? Bestalde horrek, estresa handia sortze du, ez? Azkenean egotia denbora guztian pentsatzen gosia dakat edo jan nahi dut, eta zure buruai aurrein behar izatea esan ezin dezu jan, oso estresagarria da, bai fizikoki eta baita psikologikoki ere. Eta horrek karga emozionala handia suposatze du, ez? Antsietate, depresio, eta azkenean bukatu dezakeu, atrakoi edo pixka deskontrol batekin jaten elikagai batzuk. Gabonak pasatzen nahi dian hontan, batez ere aipatu nahi genuen ze ondori izan ditzaketen dieta mota hauek. Azkenean kontutan izan behar dugu, bi astetan agian gehiago jandeula, desberdin jandeula, baina hori ez dela esanguratsua gure 365 egunetan. Bueno, espero dut gaur aipatutako aholku hauek baliagarriak izatea zuen egunerokotasunean aplikatzeko. Gogoratu, edozer baino lehenago osasuna daola. Edozein zalantza gelditu baldin bazaizue, hemen gaude edozertan laguntzeko Elika Eskolan Hondarribian. Eskerrik asko eta agur! Hau, Paione, mila esker, eta ze arrazoi, Egia esan, dita milagrosoik, hemen milagros nien lurdez, esategu, eta? Ez da izaten, eta nola zan, usteak erdi ustel. Usteak erdi ustel, eta egia esan, esan duen bezala, efekto rebote hori. Zenbat aldiz, dita batin, kilo jetxik, geho beste, baina geho aztezea normal jaten, geho estresa, burua, bestia. Ez, geho bueltak egoten diala, olako dira. Eta ez du balio, 15 eguneko zerbait, baizik 305 egun bizi bagea, urte guztien ondo jan behar dut. Eta bizitza aprobetxatu behar dala, eta disfrutatzeko dala. Egia da denok intxeure eki ditzazkegula, baina sano egin behar diala gauzak ere oso importantea da. Osasuntxu, dudik gabe. Bueno, hau askatuko zu, bale? Hau, bizkotxu askatzeko, bitu, pixka peatuta dago, baina errexen askatzeko izaten da, bitu, jartzezu taulan, buelta eman da, eta jutezea hola askatzen pixkanaka, bale? Geratuta balin badao, lagundu pixka, baina hola, askatu, eta hemen jarriko ditugu, eta behar ditut 6 arito. Azpin, moztuko dituzu 3 txiki, eta pixka gorago 3 handilloak, bale? Bale. Oiek, hemen pasako ditugu, hemen daukaula
hola, moskortzeko jarabia prestatuta, hemen krema pastelera ja ostuta, esne gaina arrotu deu, eta ingo deuna da krema fina montatu, hemen sartu, eta montaia egiten hasi. Bagoaz, denak intxirrek itxarreka. Beitu, honen mango jotena da, golpetxo bat, hola, eskukin, pixka gehiago arrotzeko, baina gehiagi ez dugu arrotu behar, Puntxua, beti da puntxua, eta pasatzen bagea, geho, moztu itea. Beraz, 3 txiki eta 3 handi. 3 txiki eta 3 handi, hori da. Ondo aprobetxatu beharko dut, masa. Bueno, iritsiko, soberan dakau. Oso ondo. Eta esan deuna krema fina, hau da krema pastelera eta hau txantili bat, nata, montatua. Itetuguna da bilak elkartu. Nik etxian iteten milorri pastela iten dugu kon krema fina dela casa ditzen dugu. Eta da, bi hauek elkartuta, eta ite dugu baitare, sagarrak, udarek, piña, dana ondo potxatu, eta ere bai elkartu ite dugu, eta azukre gutxi gota eta gozotasuna frutu jatia. Zuk bai jakin. Bueno, izeko keakutsi zin, izeko keakutsi ikasle txarran itzan, da, hoi tokatu zitaiten itzina. Errezeta familiarra, pixka. Hala da, bai, dudik, gabe, errezeta familiarra. Ni askaten gozo gintzako ia errezeta guztik, izekok, bueno, eman da, lapurtuta, ona izuen bezala esan. Bueno, eta bai, kontatu behar diguzu, urte haure bai, 2008 zego parua etorriko da, bai lan mordokin ibilko zean, lau hauza batea egiten, edo... Ba, oraingoz behintzat, baita ere izugarrizko sortea sentitzen dut. Osa, badakita pirilan lana izango dudala, lakesa definarekin berriz egongo naiz. Baina, bueno, lakesa definak ez dit denbora asko kentzen, Osa, normalean juten ez grabatzera egun batzuk astean, eta orduan badakit, behintzat etorkizun... gertu dagoen etorkizun batean Madrilen izango naizela. Guain Madriden bizizea. Bai, Tarteka honea, etorriko zeare bai, o nola eske bizizea ni harata bizi honea. naiz lana ateatzen zaiten lekun. Ni hemen atazitzean lana orain, eta hemen nago. Handakaten lian lana, nago. Hola, denbora Daun guztin. lekuan. Eta azkenengo urtea badioz, nun pasa ezu gehiago, Madrid aldian, o hemen, edo... 50-50. 50-50? Oporretako denbo hartze aldezu? Ez duten porik euki. Ez duten denborik euki? Ez, bat, hasieran dirurik enekalako, eta guain denborarik ezagatelako. Ez, baina, jun naiz gabonetan, zea, amarekin... Iru eta iru. Bat, bi, eta iru. Iru eta iru. Txan. Eske ezin detitzein tabe egin batera, tio. Iriste zaigu guandikan, denbora zarrapatu dugu, lasai egon. Pasana da. Lasai egon. Orduan, gabonetan ibilizea ere, bai, Las Palmasen, Las Palmasen ibili naiz. Leku egarra, ez da? Only for adults. Bero pixka baten bila, ose? Zeren bila? Bero pixkat edo. Bai, bero pixkat, amarekin baita ere goteko, lasai, gure lehenengo gabonak. Asi zea amai oporrak ordaintzen, zera, horrengo oporrak ordain dizkiozuna, goben dipeak ordain dugu. Bakoitza berea ordain dugu. Lehenengo oporrak nik niria ordaintzen duten. Aurrenengo pasua da. Bai. Ondo. Ze, ono. Bain, independizatu naiz pixka, ja. Bikain. Beraz, oso ondo. Eta han, ba hori, hotel batean, only for adults. Bat ingoetan. Bakizu. Bai, helduentzako bakarrikan. Ze ona, ez da, orduan txiki, nola dan, txikientzako egoten dira horren. Ondo? Ni juten nahi guen oporreta, nola esaten da, egoten dian bada hotelan numentzako lekua hobeto. Ja, karo. Ja, beste momentu batean zaude, Bai, gakaina kanari eta goten bagea eta hola, ume ganeon, da gero guzurz pizkatin, da gero tanak elkarrekin, da hola bizitza. Ja, eta aquajim eta, no? Aquajim, bai, pan, ondo gotea, Esatezu, horrena lotza, Mateo. Gero jartezea. Gero esatuten, pia bat molatzeula, Gora etortezela, gero. Gora jendea. Fuman bezala. Bueno, hau, ondo moskortxeko, barruan sartu. Eta azpin jarriko dugu. Vale, atako ditut hemendik, ezta? Bai. Bat montatuko dugu, Gero, gaur egun hasiko eta gainuntzeko egingo ditugu, Baina guain, bat saioa bukatzeko, bat prestatuko dugu. Beitu, hoi jarri dio. Presilloa. Hemen. Ondo. Bueno, eta lehen esan dezu zukaldian etzela bate aritzen, baina ez dizu sinisten. Zo zein gozu. Ez ez ikusten, esan diatu. Beitu, ze boro diamostu dituzu, beitu. Pues, a ver, eske, egia da, nik berez, osea, nire burua, ezakit, nutritzeko bakarrik sukaldatzen dut. Ezakat pazientziarik. Nola esan? Ez, Bueno, nutritzeko janbiar da, hori ala da, Eta zer da, prestatituzun gauzako, esatezuna bitu laur, porque Madrien pixukidak biziko zea, ez da? Daukat, errezeta bat, zuri esaten ari nahi, osea, lotxatuta dago, baina, bueno. Dala, tortilla, pestoarekin, bale, arrautza, obviamente. Baina hori, egiten dut, pestoa bota, eta gero tomatia eta gazta, eta gatze zait tortilla berdea jartzen dizkiot, bi hola albaka. Lano, akau, zerbait hola esatezuna, launa datoste, eta gu prestatuko deu. Baina berez, enaiz bate ona, tio, enaiz bate ona. Ez, Ez, beste gauza batzutan, baina sukaldean, nahiago etnei
Sukaldatzea norbaitek, ni sukaldatzea. Hori da noi, Hori da. Dakiuna ere bai oloi gustatzen zaigu, Hombre. Hau Bueno, listo. hemen, lagunak. Indeu, bat, hemen dakau, menta, ostotxo jarriko jo. Tio, ze azkarra zean flipatenen. Ni hemen nola liatuta eta zu ja bendezu. Arki, bai, zu abestuta dantzatu bezala, ba, ni hontan ibiltzen naiz, eta bakoitza berian, ez da? Ze polita! Bueno, hor dakau, baguaz gaur egun ikustea, eta gainontzekoak eperpatuko ditu, dano jaten eukitzeko. Ados? Mi esker, Zuri. jarraitu olatuan, Eskerik asko. eta ondo surfeatu. Mil esker. Agur lagunak.